Azken asteotan polemikaren erdian da Tolosaldeko ospitale bakarra Asunción Klinika babesa ematearren Jon Darpón osasun sailburuak aurreratu egin du bizita. Aurretik Tolosako anbulatorioan izan da. Azken 25 urteetan Osakidetzarekin hitzartuta egon da Asunción Klinika. Itunpeko izatea kritikatu dute eskualdean kalitatea eskasago dela esanez. Darponen esanetan alderdian interesen menpeko eta faltsukeriatan oinarritutako kanpaina bat da. Euskal Osasun Zerbitzua publikoa eta kalitatezkoa da. Hala Tolosaldean nola Euskadi osoan esan du eta gaineratu du horrela izaten jarraituko duela. Gainera duela 2 hilabete egindako inkesta bat ekarri dugu gora. Galdetutako klinikako 10 erabiltzailetik 9 arreta ona edo oso ona dela esan zuen. Denoi kalitate eta berdina eskatzen diegu. Darponek esan du ez dituztela itunpeko zerbitzuak ugarituko, baina azaldu du gestio mota hau Europako hainbat herritan egiten dela. Baita Euskadin ere beste arlo batzuetan esaterako hezkuntzan edota laguntza sozialean.